Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, mi esker nire jarraitzaileak zaretin guztioi, euskara ez dakizunei eta ez dakizunei ere, eta ongi etorri dut Warhammer hiru honetara eta zetarren kanpaina. Eta hemen teknologia bat aurreatu barko du. Armadura gehiago entzat. Beste gunean konquistatu genuen Kasabar. Eta gure urrengo helburuak Kasabar izango da. Eta espero dugun Manfred oso gertzea. Bakian utzi ahal izateko. I'll have your soul! What of the heat? Baina, bueno, jokatzea etorri da. Edmund ausartzen bada nire kontra bakarrik, hobeto. Nagaz berroioan. Eta gainera orain Manfred etorri da. Ja, plana joan zaigu pikutara. Sitra rules all! Zingo dugu. It is mine! Now! Sitra is close! Eta txanda patxo, dudikeko gogo apenas. Mangres, segatik ez da geratu hortik urron. Porturak ikutu gabe. Horren joango gara nire pasio batean dirua iragaztan txanda bakoitzan. Ezin dut bigarren armada bat sortu. Return! Torri nire bila. Nire naiz arriskatuko. Bueno, azken batai esateko jokatu dugu.
Egia da gure unitateak esperientzia gehiago dutela, baina Manfred gogorra da. Hauek oso gogorrak dira, bargeiztak. Hauek gogorrak dira eta hauek ere gogorrak dira. Eizaldiak. Bueno. Benta zetrik ikusiko dugu hor bere akorazatuaren gainean. Setra the Imperishable. Osa Tetsani. Umrasu. Apur bat banatuta. Tetsani. Umrasu. I control the sands. Cada modu cinematografikoa jartzeko Necroesfingean. This is well. Zergatik ezin gara hurbildu. Guztiak elkartu arte ondo dira. A ver. Emango diogu kaina apur bat.
korra. Hadi izen arte mugitu. Ez da. Nazoak eta hau ja ez dut ulertzen, arte bakarra. Zoazte apur bat zara.
face them. Prince! Mightiest of kings! King of kings! Yes!
Forward! Undying Prince! My orders! Vorbis Dirata. Fight! Kill! Osa Tezani. Asteni. Move! Curse them! Sectra moves! Strike! Umrasu. Ai. First pikutera joan da. Ai.
pen izan da beste vampiroak ez ditugula katu horrela euren moralaziko litzateke galtzen eta pizkanaka denak desagertzen. Baina beno. Ai. Venga, ya. Osa, man frekakatu du eta gainera agertu behar da. Chase. Absolutely Sakat. not. Fi. Hemen musikantetan. Attend your king, slaves. Toon King of Nehekara. Summon them. Never. No mortal. No. I disobey. No. Submit to your king. Yes, siege is done. Ba, kortuan izan da kanpaina honetan.
ez gaudera, ez aurrera, ez atzera. Egiten uste dut kanpaina amaitutzat emango dela. Espero dut gustoko zen zaizuela eta rengoan gehiago. Agur.